Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitortu izan humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Egin dezagun otoiz. Jainko jauna, zuk ala nahirik San Juan bataiatzailea izan zen zure semearen aurrerari. Bai jaiotzan, bai heriotzan. Iguzu hark, egiaren eta zuzentasunaren alde bere bizia eman zuen bezala, guk ere evangelioaren alde gogor lan egin dezagula. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrere bizitaita, gizaldi eta gizaldietan. Jeremias profetaren liburutik. Egun haietan, jaunaren hitza etorri zitzaidan, eta honela esan zidan. Lotu itzazu gerriak, zoraz ez esaiezu nik agintzen dizudana. Ez haien beldurrik, bestela nik sartuko dizut haien beldurra. Begira, nik gaztelu jartzen zaitut gaur, burdinezko zutabe eta tupikizko esi, herrialde guzti honen aurrean, Judako erregeen eta lehen agintarien aurrean, apaizen eta herritaren aurrean. Burruka egingo dizute, baino ez zaituzte menperatuko. Ni zurekin bainago salba zaitzadan. Jaunak esana. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitxo haren naia zoazte pozikaren gora eta gora hari kantan. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitxo jauna zuekin. Jesu Kristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan Herodesek Juan baitu erazi zuen eta presondegian lotu. Herodias bere anaia Filiporen emaztea beretzat hartua baitzuen emazte. Eta Juanek esaten zion, ez zaizu zilegi zure anaiaren emaztea ukitzerik. Herodias erreminduta zebilen Juanen kontra eta hilerazi nahi zuen, baina ezin Herodesek beldurra zion eta Juani. Bai baitzekien gizon, zintzoa eta santua zela, eta babes egiten zion. Hari entzutean, kezkatan gelditzen zen, hala ere atseginez entzuten zion. Gertatu zen ordea egun egokia. Herodesek bere urtebetetze eguna zuelata, afari bat eman zien bere handizkiei, gudalburuei eta Galileako jauntxoei. Sartu zen Herodiasen alaba, eta haren dantzatzea atsegin izan zitzaien Herodesi eta maikideei. Hontan, erregeak honela esan zion neskatxari. Eska ezaidazu nahi duzuna eta emango dizut. Eta zin egin zion, eskatzen didazun guztia emango dizut. Nire erreinuaren erdia bada ere. Harek atera eta honela esan zion bere amari,
zer eskatuko diot? Eta amak erantzun, Joan bataiatzailearen burua. Joan zen eskatsa berehala erregeren gana, laizterka, eta esan zion, hau nahi dut, emaidazu oraintxe bertan, Joan bataiatzailearen burua aspil batean. Goibeldu egin zen erregea, baina zinarengatik eta maikideengatik ez zion nahi gaberik eman nahi izan. Eta berehala zaintzaile bat bidali eta Joanen burua ekartzeko agindu zion. Joan zen eta lepoa moztu zion presondegian. Eta gero burua aspilean ekarri. Eta neskatsari eman zion eta neskatsak bere amari. Joanen ikasleek hori entzun zutenean, etorri ziren haren gorputzaren bila eta hilobi batean ehortzi zuten. Jaunak esana. San Joan bataiatzailea urtero Elizak 2 aldiz ospatzen du. Eta hemen Ataiun esan genezake bereziki 2 aldiz ospatzen dugula. Bai ekainaren 24ean, batez ere bere jaiotza nolabait ere ospatzen da egunean, gauza bitxia, santu ia guztien kasu, haien heriotza hartzen baita, ospakizun egun bezala. Beti heriotza eta zeruetan sartzea eta normalen beti egun hori hartzen da. Zenbait kasutan gerta daiteke oso egun seinalatu batean hiltzea eta horren ondoan, aurrekoan edo ondorengoan edo okeratzea. Baina Joan bataiatzailearen kasuan bere jaiotza ere ospatzen dugu. Eta Elizak liturgikoki solemnidade handiagoz ospatzen du bere jaiotza, bere heriotza baino. Guk hemen Ataion, esan genezake, kasik aldebes, kasik solemnidade gehiago ematen diogu, oengo bertako festak, bertako eguna izan da, bere heriotzari, bere martiritzari, eta gaur hoixe da ospatzen ari gerana. Batez ere gogoan hartuta ze nolako figura handia izan duzen Joan bataiatzailea. Gizon zintzoa, gizon austeroa, gizon koherentea eta bildurrik izan ez zuen profeta. Profetek 2 eginkizun edukitzen zituzten. Lehenengo izaten zen iragartzea etorkizunean zetozen gauzak, jainkoak ulertzea ematen zizkien gauzak. Eta oso bereziki Mesias salbatzailea heldu zela. Jaunaren promesak bizirik zeudela gogoraraztea herriari. Joan bataiatzailearen kasuan tokatu zitzaion ez bakarrik etorkizuneko gertakizun bat aipatzea, baizik eta bertan zegoena. Hala zioen, bertan dago jauna. Prestatu bideak, prestatu bideskak jaunari. Eta ez hori bakarrik tokatu zaion Jesusi bataioa ematea ere Jordani baian. Eta profetek edukitzen zuten bigarren eginkizuna izaten zen bere garaiko injustiziak eta bizioak salatzea. Batez ere, boteretsuen aurrean, ahulenak, txikienak, baztertuenak defendatuz. Hoxe izaten zen pixkat, profetek egiten zutena itunzaharrean defendatzen zituzten, beste inongo defentsarik ez zituztenak. Eta, pentsatu behar dugu, jagoikoaren borondatea hoxe zela. Txikienak eta denak eukizitzatela eskubide guztik. Eta profetak izaten ziren haien babesle, haien defendatzaileak. Joan bataiatzailearen kasuan tokatu zitzaion Herodesi bere egoera aurpegiratzea. Beste gauzen artean, beste garaiartako, beste bizioen eta beste injustizien artean. Baina horrek hain zuzen ere ekarri zion Herodiasen gorrotoa. Eta pentsatu dezagun zenbaterainoko gorrotoa izan zion, ze bere alabak esateakin Herodesek esatit, nahi dena eskatzeko, baita bere erreinuaren erdia baldin bada ere zenbat gauz eskatzea zituen, baina bere gorroto horrek nahi zuen Joanen burua eukitzea beste edozein ondasun baino. Herodesek gustorago emango zion jauregi bat, edo karroza bat, edo behor bat edo behar nahizuna. Baina nahizun Joan bataiatzailearen burua hori ikusten dugu, gorroto hori jasan behar izan zuela egia eta justizia defendatzeagatik.
Horregatik esaten dugu martiritza izan duzela. Berez, martiriak beti Jesusen ondorengoa ospatzen ditugu. Horregatik beti lehenengo martiria San Esteban dela esaten dugu. Eta San Esteban beti proto-martiria, lehenengo martiria ospatzen dugu. Baina, Juan Bataiatzaile izan duzan Jesusen aurreko martiri bat. Zentzu horretan, uler dezakeguna baita ere. Hain zuzen ere, bere justizia eta egia eta berak esan behar zuena ez isiltzeagatik. Askotan, zaitasun handiak bizitu behar izan zituen, baina bera oso pertsona zintzo izan zen. Gaurkoan eskatzen diogu Juan Bataiatzaileari, berak egia eta justizia maiteatu zituen bezala, guk ere beti maita ditzagun. Eta egin zaurrean gure eskaiak. Eskatuko dugu, gaurko egun horretan, oso bereziki, Atailuko herriaren alde. Joan Bataiatzaileak zaindu gaitzala, gorde gaitzala, elkartasunean, bakean, osasunean eta fedean. Eska dezaiogun jaunari. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihontzez egiten dizkizugun eskaria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bide horiek erakutsi baitzituen Juan Bataiatzaile dohatsuak basamortuan oihu eginez, baina baita aitortu ere bere odola isuriz Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokia bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, jangoiko alguztidu beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bide egile eta amen semeetan handiena den Juan Bataiatzaile ospatzean, zure miragarriak gorestu ditugu. Jaio aurretik amaren sabelean pozez jauzi egin zuen gizon emakume guztien salbatzailea etorri zitzaionean. Jaiotzan berriz, hor handia ekarri zion munduari, profeta guztien artean, bera bakarrik izan zen jainkoaren bildotsa erakutsi zuena. Berak bataiatu zuen Jordanen bataioaren egilea, eta urari salbamen indarra eman ziona. Eta bere ondore isuriz, aitormenik ederrena eman zion Kristo jaunari. Horregatik, zeruko talde guztiekin, lurrean beti eta beti goresten zaitugu, zuri jainko guzti zaundi horri etengabe kantatuz. Say
odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Afalontan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik, hau nire odolaren kaniza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, handarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure elizan. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure sendeak eta hildako guztiak. Eziki, Valeriano, Gerusa, aritzazu zure horbegiaren akitan. Erruki zakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria Doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin, San Juan bataiatzailea eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gure sentzagun Jesu Kristo zure sendiaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoikoan guztitun horri Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure errekona, begi zure naia, zeruan bezala gurrean ere. Emaituz gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorrunei barkatzen ditugu zero, eta ez duten tapiena, baina atera gaitza zuten zetik. Atera gaitza zu jauna, gaitza guztietatik emai duzu bakea gure egunotan. Zure errukiari esker bekatutik garbi bizi daitezen eta estuarietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei bakea guzten dizuet nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaio zure elizari bakea eman batasuna, errege bizi bezala gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin, emaio zure bakea ekarri. Jangoikoaren bindosa, zuk zen dezu mundu bekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bindosa, zuk zen dezu mundu bekatua, munduko bekatuak kentzen duena zoriontsuak jaunaren
egin ezagun otoitz. Jainko jauna, Juan Bataiatzaile santuaren eguna ospatzean, zuri eskatzen dizugu guk hartutako sakramentu honek adierazten dituen miragarriak gorez ditzagula. Baita gugan gozatu eta beronen fruituak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, medika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean.